hori nola egingo dugu? Bueno, 3 mailako ikerketa bat egingo dugu. Lehenik eta behin biztan da, eginkizun importante bat, marko teoriko kontzeptuala lantzea eta partekatzea izango da. Horretarako unibertsitatean egiten dakigun hori egingo dugu. Alegia, 3 unibertsitateak elkarrekin lan mintegiak egingo ditugu, irakurgaiak konpartituko ditugu, marko teoriko kontzeptual bat osatzeko. Eta gero, horren osagarri bezala beti ere, 25, 30 bat aditurekin elkarrizketak egingo ditugu, beti ere marko teorikoa osatzeko. Horrekin batera bigarrenik, ahalegin egingo dugu behintzat, Euskal Herrian demokraziari buruz dauden tradizio, konzepzio eta ikuskera desberdinak identifikatu, ulertu eta interpretatzeko. Horretarako, gure gizarte bizitzako eremu desberdinetako eragileak kontuan hartuko ditugu, besteak beste alderdi politikoak, magistratura, elkartegintza, ekimen herrigileak, berrikuntza politikoko esperientziak, 3. sektore soziala eta bar. Ikusten duzuen bezala, ahalegin berezi egingo da heterogeneidadea bilatzeko. Ez bakoitzari bere pisu erlatiboa emateko, baizik eta ahalik eta lagin diversoen arekin aritzeko. Eta hoiekin, alde batetik banakako elkarrizketa irekiak egingo ditugu, eta beharko balitz eztabaida taldeak ere bai. Eta 3. ondo bidean behintzat, gizarte galdeketa bat egingo dugu. Nolabait esateko, lehenengo ariketan adituak, bigarrenean gizarteko eragileak, 3. bidez, herritarrak ere erdigunean ipiniko ditugu, eta gure gizarte galdeketak 2 ezaugarri izango lituzke, alde batetik galdetegi estandar bat izatea hobetsiko dugu, zeinak aukera emango digun gure herria ezagutzeko ez ezik, inguruko eskualde eta herrialdekin konpareketak egin ahal izateko. Baina bigarrenik, Arantzazulaben gauden heinean, gure galdetegian hainbat galdera ere sartuko ditugu, berariaz geure kezkak kontuan hartzeko.